22 ordu gehiago lan egin beharko dute urtean, eta 1582 ordu egin beharrean, 1614 ordu terdi egin. Beraz, amaiera jartzen zaio 35 orduko lan asteari. Josu Erkorekaren esanetan, dekretuak ez du eraginik izango plantillan. Eragina txandaka lan egiten den alorretan izango du soilik. Orokorrean, turnoka lan egiten ez den lekuan ez du eraginik. Baina bai hain zuzen ere, Osakidetzan bereziki eta baita ere barnesailean hor turnoka egiten diren, lan egiten duten sektoreak eta kolektiboak egon badaudelako. Jaurlaritzaren dekretua gainera beste zenbait murrizketa ere jasotzen ditu. Erabilera libreko egunak erdira murriztuko dira 6tik 3 eta antzinatasuneko jaiegunak galdu. Sindikatuak haserre daude gaur onartutako dekretuarekin, ELA eta Labek elkarteratzeak egin dituzte laku aurrean. Mobilizazio etengabeak iragarri dituzte eta ez dute greba baztertu. Honetan ez da deskartatzen ezer. Eztabaidatzear daude zeintzuk izango diren mobilizazio desberdinak. Lanaldia luzatzea enplegua sustatzeko Jaurlaritzak har zezaken erabakirik okorrena dela salatu dute.